Anai Arrebok, jaunaren bakea denokin. Udari bizkarra emateko zorian gaudela eta ikasturtea abian dugula guztiz komenigarria deritzot Aita Santu Frantziskok uda hasieran emandako katekesiak geureganatzea. Ekaina eta uztailean otoitzari buruzko arribatxi batzuk utzi zizkigun fededunoi. Gustagarri bezain komenigarri. Haietako batean otoitza borroka batekin parekatzen zuen. Horietxek dira bere hitzak. Kristau otoitza, bizitza, kristauaren antzera ez da paseo bat egitea bezala. Biblian eta elizan aurkezten diren otoitz zaleetatik inork ez du otoitza eroso bat izan. Jakina, Aita Santuak dio, askotan otoitz deitzen zaio loroek bezala adieraz daitezkeen hitz jarioei, baina hori ez da otoitza. Noski, otoitzak bake sakon bat eskaintzen du, baina borroka bizi baten medio. Eta saiakera horrek bizitzan zehar dirau, urteen joan etorrian. Errezatzea ez da ez xamurra, ez erraza eta argatik otoitzagandik ihes egiten dugu. Otoitzari hasiera ematerakoan baten burura hainbat ekimen etortzen zaizkio. Une horretan askoz premiazkoak diruditenak. Niri hain zuzen hori gertatzen zait. Apur bat otoitzean hasi eta hau egin behar dut edo beste hau, otoitzaren gandik ihes egiten dugu. Ez dakit zergatik, baino hala da. Otoitza hurrengo beste une baterako utzi ondoren, jabetzen gara egin behar hori etzela inola ere hain ezinbesteko. Eta agian denbora ezertan joan zaigu. Etsaiak honela ziria sartzen digu. Otoitzean bizi aberatsa izan duten gizon emakumeek ez dute soilik aipatzen otoitzaren poza, baita ere errezoak eragiten dituen eragozpen eta nekea ere aipatzen dituzte. Hainbat boladatan borroka bortitza dakar otoitzaren une eta moduengan fedea mantentzea. Ez dira falta urteetan zehar, otoitzari inolako gustu eta ondorenik atera diotela sentitu duten santuak. Isiltasuna, otoitza, konzentrazioa ariketa gogorrak dira, eta giza naturak bizkar emateko joera du. Munduko beste edozein lekutan egotea nahiago genuke, eta ez elizako aulki horretan errezatzen. Otoitzeko bizian, sartu nahi duenak gogoan ardezala fedea ez dela erraza. Eta noizbait ia erabateko iluntasunean egiten duela aurrera, erreferentziazko punturi gabe. Bizitzako hainbat bolada ilunak dira, eta norbaitek gau iluna deitzen zien, ezerrez delako sumatzen. Baina nik aurrera egiten dut otoitzean. Otoitza eragozten duten etsaien artean katisimak hainbat aipatzen ditu. Batzuk, zalantzan jartzen dute honek benetan alguztidunera iristen den. Baina zergatik jainkoak isilik dirau. Dena badezake, hitz pare bat asko lirateke historia honi amaiera emateko, bera eusteko hain zaila izanik. Beste batzuk uste dute otoitza eragiketa psikologiko bat besterik ez dela. Agian baliagarria, baina ez benetakoa, ez eta beharrezkoa. Agian fededun izan gabe ere egin daitekeena, eta modu honetan hainbat azalpen ematen dira. Baina otoitzaren aurkako etsai nagusiak gure baitan ditugu. Lehortasunaren etsipena. Jaunari erabatez eskaintzeko tristura. Ondasun askoren jabe garelako, gure borondatea entzuna ez izatearen desengainua, gure bekatari arrokeria zauriaren gogortzea, otoitzaren doakotasuna ez onartzea, zerrenda hau norberak osa dezake.
Eta zer egin tentaldian erortzeko zorian gaudenean? Adibidez, Loiolako Saninaziok bere gogo jardunetan laguntzen gaitu bizitzan gauzak bere lekuan jartzen. Kristau bokazioa militantzia gisa aurkezten du. Jesu Kristoren ikurpean bizitzeko erabakia, eta ez deabruaren pean. Ongia egiten saiatuz, zaila denean ere. San Anton abadeak ere, 35 urte zituela, bere basamortuko otoitza bizian froga gogorra jasan zuen. Ez zuen inolaz ere sumatzen Jesusen presentzia. Azkenean, baretasuna itzuli zitzaionunean, jaunari gaitzesper moduan galdetu zion. Nun zinen, zergatik ene sufrimenduei ez diezu berehalako erantzuna eman? Eta Jesusek esan zion, Antonio, ni hor nintzen, baino espero nuen zu borrokan ikustea. Otoitzean borrokatu. Eta hori maiz hola da. Nire aurreko elizbarrutian gertutako zerbait datorkit gogora. Bikote batek 9 urteko alaba zuen, gaixotasunak joa, eta sendagilek etzekiten zer zuen. Eta azkenean medikuak amari eskatu zion senarrari deitzeko. Aulan utzirik iritsi zenean honek esan zien, neskatoak ez du gaua igaroko. Infekzioari ezin diogu aurre egin. Aita handik negarrez atera eta Lujango Ama Birjinaren santutegira joan zen, handik 70 kilometrora. Agian etzen igandero mezara joanen, baina fede handia zuen. Eta han, gau osoa han eman zuen Ama Birjinari otoika eta arren bere alabatxoaren alde. Goizeko 6 sartu zenean, zeruko ama agurtu zuen eta etxera itzuli. Otoitza hori, jainkoaren xamurtasun gunera iritsi zen eta neska hura sendatua gertatu zen. Nik ikusi nuen, dio Frantziskok. Eta grazia hau bete izan ez balitz, jaunak beti beste zerbait eskainiko du ezpairi gabe. Aita Santuaren esperientzia dugu hauxe. Beraz, senideok, ekin otoitzean. Jaunak aste on bat eman diezagula.